Orain norberak egiten ditu, guk egin ditugu proiektuak eta librezale komunitatean Firefox, Firefox euskaratzen dute. Bertsio berri irten baino lehenago amaituta egoten da eta partidako bertsio linguistikoen artean hor daukagu euskera eta hori hori ona da ikuspuntu guztietatik eta interneten norberaren ahotsa aukitzea dela gaur egunean behar duguna. Norberaren ahotsa euskaldun bakoitzak bere aukitzea. Eta norberaren ahotsa garatzeko eta izateko modu errezena da Twitterren egotea momentu honetan. Oso erreza da. Futbolista guztia daude. Horri izan nahi du adimen urriko pertsona bat izan da ere. Hasi zaitezkela, Baina bueno, hori erdi txantxa bazan. Hori da lehenengo urrats bat. Baina hala ere horrekin interakzio maila bat lortzen da. Baina gauzak sakonago esateko tokia aukitzeko, Facebookeko norbea norma baino importanteagoa da beste tresna bat ere badago eta da bloga. Bizi Twitterera eta gero nork bere blogera. Hori dian ere aholkuak 8. Probintziano izan nahi dutenentzat. Adina ez dala inolako aitzakirik. Ez dakit zer dan, teknofobia nik uste dut atzeraka ari dala, ez orionez, Euskal Herrian, ez? Baina badago alako elitismo kultural bat, ez oraindik, ez ni gorago nago, nahi sartuko, ez internetez, Rupert Dorikak esaten duen, internetez, ahi dianetaz esaten duen, zantzazu zuk ere zerbait, sartu zaite zu ere, gizona. Hombre, hori asko sortzeko zea da, ez da, interneten ez baduzu aurkitzen gauza bihatzi da duzuk. Ez dakit, interneten iritzi jakin bat espada entzun edo protesta jakin bat espada entzun eta zuk baldin badukazu zure bihotzean edo zure ahoan korapilatuta esan behar hori, ez zaizu geratzen ja aitzakiarik, ezin duzu espero Josik edo Luistxok esatea zure izenean keja hori, esan zazu zuk zurea, ez da, eta aukera daukazu, ez? Eta ez dago beste aitzakiarik, ez? Protesta egitea da igual modurik errezena, interneten egotekoa, baina bada zerbat ere, ordan inork ez badu zure izenean protesta hori egiten, eintzazuzuk, ez dago aitzakiarik, ez da besteen errua, ez bada protesta hori entzuten, baizik eta zurea. Desoreka handiak daude, munduaren 80%ak ez dauka internetik, baina Euskal Herria, lehenengo munduaren partea da, privilegiatua gara alde horretatik, ez daukagu kejatzeko motiborik alde horretatik. Teknologia eskura ukita eta ez dago aitzakiarik ez erabiltzeko.